Europeilako jendearekin nola mintzatzen zineten? Euskeraz? Bai, euskeraz oiekin ba batzuten alda moduan. Alda moduan. Bai, jakite unte haiek erdaraz den. Bai, erdaraz, bai, euskeraz be, bai, eh? Euskeraz ere bai, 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 euskeraz, dakite ondo... Ondo hitz egiten dute, bai. Bai, bai, ondo mintzatzen dire horiek euskeraz. Bai. Xuberotarra da pixkat, zaila, pixkat zaila. Ja, ja. Bai, atzeko ezen dute jakinan hemen euskaraz. Non? Erraten dut, Silbetin denek ezen dutela jakinan euskaraz. Ez, ez, hemen, ez da... Baten zara, ni bezei zarra, eta arpatzen bozu bakarren bat hemen ez daki euskeraik. Ez, ez. Ez, ez. Zu bakarrek orduan? Da. Bakarren jatekoa? Arro sentituko zara? Da, ez, ez. Bai, eh? Ez, bai, zarraaren jabe izatea. Hor konpon, bakotxa alden bezala bere modu bezala eta... Arro sentituko... Bai, ni, claro, ni. Horren hizkuntza, hizkuntza zara. Hori, hori ez daide goztan eri eus, ikeste euskeraz. Bai, baina, badakizu. Bai, bai. Badakizu. Egizu Silbetiko hizkuntza propioa. Silbetiko hizkuntza propioa dakizula. Bueno, bai, bai. Bai, Silbetikoa eta nire aita zen egikoa, handik ere, zerbait ere izin duz igual. Zure aitatxi? Nire aitatxi? Gure, igual izin zen erdaldune. Igual erdaldune izango zen. Ba. Da hona etorreit hemen euskeraz ikasi? Ez dakit. Nik ez duz autu. Ah, ez duz ezagut. Da amatxi? Amatxi ere ez. Ez duz ezagut. Amatxi nintzen lehenago. Eta eguiko eta hemen euskara berdina zire, no desberdina, diferente zire. Ez, hemen dugu euskara entenditzen da ongi eguiko eta hemen gua. Bai. Bai, erguin ere, izin azkenean ja, ezen, baserrietan behizik, herrien ez ekasik euskeraik. Aiken, ez? Egin ez. Ez. Han, baserritarrak bai bazakiten denek ederki euskeraz, baina gainera baserritarraiek gehienak familie gaitze ziren, eta dene bazakiten euskeraz, baina herrien, gutxi. Herrien gaizki. Herrien gehienak erdaraz. Erdaraz, han ere. Bai, bai.